Sagamarra gera. Sagamarra jaioa nintzen, San Martin baten kalean, baina herri mailan esaten zaio sakristauen etxea. Zergatik nire aiona izan zen sakristaue, eta orduan gelditu da izen horri. Sagamarra jaioa nintzen, Altziturri baserrian, aiona amonak eta ama eta aite eta gadia beste zortzi zen izan. Gure etxean, gure etxeketan amak 3 ume zituen bakarrik, baina bitxerria zitzen zituen, eta gure etxe kamionak ikutetzen da gure ama, baserria lanea, patak-patak ereitea eta kastinen pitzea, eta nola biltzen ginen, zua beratza zinen. Eskola. Beto, ez da sarra bimaten den kontu horrek. Bueno. Mari Carmen Calvoak esaten zien, Mari Carmen Calvo nire lan batek esaten zien. Ha, zu xilo zaiz, zu txerri urtero biltzen zen duena. Eta baten akordan nintzen, egia da. Eta zen Mari Carmen, baiko esate zuan gure txerri hiltzen zen urtero bai egia. Baina zuek, eskolatu izten da kanikatan da, jola zen den bitarten, Maria Dolores, txiki, txerri zeltzea. Bi, maistran eta monjak. Osa, papelere ekartzon religiosos del amor de Dios. Hori papelere pixkat, papelera bat zegoen, eta ere pixkat akekatzuen. Osea, subentzionau, diru eman horreko zion. Hau zan eskolea, etxe honetan bota intzuten, eta gero berritu, oseptana berri intzuen bizitzak, eta lokal hau jubilatu ondako. Utsi zuen da gero beste aldetikan zentro dia da. Antxetan eskolea. Laro eta marlau, launkulean egin. Papelera bat zegoen. Papelera, eunda marro, zamaitzeren. Bai, gero baita ere... Imprenteare bazion. Gero perra fabrika bat. Gero perra fabrikea. Zerreri ere bazion, eta hemen... El otro kimika, hemen jentea ezot kanpoan, oso kontauala. Gero gertatzen zen azala, basarri ez zegoen asko. Asko bai. Eta egiten zuen jendek sortziolo fabrikan, da gainetin basarri negutzitxun lau edo bospe edo sei edo batzana. Eta orduan bilanak ematen ziren. Eta gero bazan lege bat, ni eskondu nintzen, eta bazan lege bat ezin zeikena segitu lanen. Nik segitu nahiken, nire ama hartzen sasoian zion, baina Franco jarritako legea zan, eta finikitoa firmau, eta fuera. Ni nire esate izut, Orduan guri iruditzen zikun, erdera zitea, toro bat zela. Eta nahi, gure etxen euskaraz etetzen, inok etzien, nahi debekau euskaraz egiten eskolan, bai baino, handikampoa, bueno... Eskola gante, guri ere eskola. Handikampoa ez da pentsable. Gana euskaraz. Baina, nire bai, osak asko esaten de guriz, eta esaten ni, zuhor esaten izan, esaten nerte. Zuk itzen zen duen erdera zergatik irutzen zizun doktore guazera. Hala da, guain hori iztoineko esaten, baina hori hala da. Eta Elizan hemen euskeraz. Zermoiak hemen sekulet zituen debekau euskeraz, euskeraz zitzen. Asi esaten du beste herri batzutan, debekau eta zeola zermoiak Elizan euskeraz zitea hemen ez. Nik uste generalki, Segamako jendea izan gala saiatu. Osea, naiz da sarrera asko ez egon famili baten. Diru sarrera asko, baina esaten da bezala, erderaz, muchos pocos hacen mucho. Nik uste emakumeare oso saiatu izan da, eta saiatu, nik uste, baietz. Esan ez, guain, gaur jandeu ez da izan, bihar ze jangoete dut, etxola lan hori! Beti iguala jaten gendun da, bagarrun eta zea. Eta gero batxerriki beti hiltzen gendun da, gantxarran mate tomatekinio, patata prikitu, tortilla. Holako, arrai etortzen zanen peskatero, zate peskateroare behasain di etortzen zikun bizikletan hartzen zuen kaja hundi bat. Eta arrai ez dakizzen, eta arrai ekerri zeiken. Nola aldaudan? Arei hartzen gendun arrai. Gara jontan beste gaza bat zaten zen hartoa. Bai. Taloa. Taloa. Eta bestea hartoa hori betzela inda, masa inda. Zana da hori. Hartoa eta esneago izen, basarretaren zeta asko. Eta gauen taloa eta esnea.
Talo asko jaten genuen. Patata, aztinarra, eta gaineako arrautzea bali batzan, biak. Angulake jaten ginotzen, Angulake ez jaiero eta egunero angule garaien, angulake jaten ginotzen. Eta guri abrigo kiten zion, hemen fabrikan papeleran, papela ikeko eta sekatzeko ez da ize usatzen ziren mantak. Eta joten ginen txandan, manta horik, noiz tokatzen zikun, tintau, ordizin, tintorerin, urdine, o azul marino, o gorrilla, biz generalen. Eta abrigoa mantakoa, mantekin indakoa. Bueno, behitu, ne honek, euki gendun denda. Eta gero denda genduken, ultramen oso gutxi. Baina, barro erropea, platera, kontzi, kartutxoke bai, kartutxoke. Jose Gregorioren nola izan zen, dendea zon hemen, erropa dendea eta dendea guain aizkorpedon taberna horretan zon. Eta Mariak ere zeuken dendea, hemen, tabernata kontu eta zuen nola tabernata gero txurreri ekarri zuen txokolate hartzea puteko zea. Baina haren aurretik, Mariak ere dendea jarri zuen. Betu, mesaka jugu zen. Sairetan askitzen ez batena. Bueno, mesaka. Gaue lan haititzo papelera. Papelera dieten dago jendea, sairetako mesatan bototzen, lota botea. Lota bueno, eta gero, mesandore launekin egongo ginen pixkamen eta bernatala, ez? Gero bazkaldu, gero atzalden, musika, handak txumba. Eta behatzi pieza jotzen zituen. Bai? Hori zaldakizu, 3 piezan emeziko, deskanso. Kanpoti jende asko atortzen. Ia zabalda motilota asko. Motilotik eta pieza indire, bai. Jaietan, jende asko bildolan erdi. Guain ez, guain urte batzuk ez. San Bartolometan, 24 de agosto. Badao etortzen da, Jose Luanaia, eta orduan, herri giroa oso nauten da zergatia. Eta gureko jendea juten dan. Bai gazteke, Maria Dolores, no digas eso. Orduko pieza pixkat aldian... Zergatia afaltzea. Ez garuko gezkienak, pixka bat orduko piezak edo... 500 gehiago ginen urtene, frontoian. Bai. Eta gazte eta heldu, danak, eta jende asko etortzen da, eta plazan ikinna dantza. Baina bestela musika, alako musika edarrak ekartzen dituen, eta tabernatan ikende dantza, eta plazea tristego joten da. Baina hori leko musikan ez da. Baina nenago etzan, nola? Nenago plazea bakarri, tabernatan etzion musikaik, eta ezerre gero. Musika bukatzen zanen, konbidatzen bat zinen ustean, guten zinen, motilak. Eta baserrika bali bazinten? Laundu iten zizuen etxe. Neskalontzak iten zinen. Eta guain ez. Guain horire ez detuzte iken dueni. Zer neskalantzea juntan zan bukauta gero neskei laundu behar da etxea, galduta motilek juteko nondo, baino bueltak galduta eta kontu asko. Neskalantza politizan hori, klaro, hautanin bertan bizidin den da, horretzen martxan di. Guri kalea. Da paseatzeko juten nien olaberretik gora, Santo Kristotik gora argik etzion da beso dieltzeko. Osea, Norberton da etxe horire bai. Ate marren zarra. Elizeare oso, osea, daukeu. Ayuntamentu ere bai. Erremerentzi bat, Zumalak erregitzana. Gero dauku beste zea bat, Gurren museoa. Hemen. Campo Santun, frente. Ez da ona, ingurutan ez da. Egur klase danatare. Oso ona bere espliketzen. Oso polike. Kompositor. El compositor del Cara al Sol. Cara al Sol. Gauen una izen da un kriston tiroa. Pintzen soga bat. Y le pusieron primero una bomba. Y la cabeza de Juanito, que estaba kalen, juntzan zuen etxeaino. Herrikutzu, gehiago, lehen. Hobeo txarragoa? Donostiak jungin Donostiatia berantzi bizizena. Eta haun directivo, aitu nenan. Zegama es la niña bonita de Gipuzkoa.